¿Funciona? Badabil, oraintxe. Egunon berriro, eta ongi etorriak. Bilkura hau publikoa da eta grabatuta zabaldu egingo da, herritarrek gai horien berri izan dezaten. Bilkurara ikusle gisa joaten direnek, askatasunez egiten dute eta ulertzen da baimena ematen dutela, haietatik lortzen diren iritsiak eta irudiak grabatzeko eta zabaltzeko. Buenos días a todos y todas. La sesión tiene carácter público y se va a proceder a su grabación y difusión para generar conocimiento de la ciudadanía de los asuntos tratados en la misma. Las personas asistentes como público a la sesión lo hacen libremente y se entiende que dan su consentimiento a la grabación y difusión de las opiniones y las imágenes que de la misma se obtengan. Bueno, primer punto del orden del día, aprobación del acta de la sesión anterior. Xavier. ¿Quién? Mónica. Ros. Vale, eskerrik asko. Votamos. Aldeko bozkak, votos a favor. Bigarren puntua, 400 eta 43 barra 2025 saiako haur eta nerabentzako tokiko plana onestea. Eider. Ja, aldatuko dukekoa. Bai, egunon. Zaiako aurretan erabetokiko plan hau, 2025-tik 2025 bitartean gauzatzeko aurkeztuko dugu. Lantalde ezberdinen ekarpenekin eginda, 3 lantalde egon dira. Hauek izan dira kontsulta taldea. Talde hau aurrekin eta nerabeekin zerikusia duten udalerriko elkarteek osatzen dute. Beste aldetik talde eragilea dago, udaleko ordezkari politikoekin eta teknikariekin. Eta azkenik eta garrantzitsuena, opia da, zein aurrek eta nerabek parte hartzen dute zuzenean, eta saio horiek Mimetiz eta Maristaz eskolan eginda, eta Augustia Hortzadarre enpresaren zuzentasunarekin, eta laguntzarekin, eta beti ere UNICEFen oniritziarekin. Eta hau da, atera den dokumentua, eta ona ekartzen dugu onartzeko, eta aurrera eramateko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Eider. Ros? Horentxe. Nerabe esaten dugunean zein adinara arte esaten duzue? 18 urte arte. Vale. Ikusi dugu planean ipini duzuela 14-25 urte adibidez bitarteko gazten sartzeko edo, eta bai... Akatsi izango da. 25 urtean nerabe ez dugu ikusten, eta nahaztea 14-25 urte iruditzen zitzaigun pixka gehiegi, ezta? Eta gero, azken finean kontutan ez hartzea, 18-25 urte bitarteko gazte horiek, ezta? Hori, kontutxu hori, eta gero beste aldetik, helburuei eman nahi diogu beste bueltatxu bat, ze badago hortik helbururen bat ez dekogula oso argi, da orduen, bozkatuko dugu osoko bilkuran, ezta? Bale, mila esker, Ros. Pasatuko diogu bozketa egiteari, zeres. Aldeko bozkak, votos a favor. Abstentzioak. Hirugarren puntua, expediente número 1907/2025, también favorable a la concesión de la subvención de Ausotaxi de 2025. Ollane, por favor. Bai.
Euskaraz ingot? Nahi duzun lez. Bai. Bueno, aurten iaz bi eskakizun egon ziren, eta aurten 12 eskakizun egon dira. 12ak onartuak izan dira, gehienak adina betetzen dutelako, 65 urte baino gehiago dituzte, eta gero bi daude ezgaitasun ziurtagiriarekin. Orduan 12ak hasiera batean onartua daude, eta gero abenduan justifikatu behar izango dute aurten udalerrian egindako taxi bidaiak. Eta 250 euroko tartea daukate gastatzeko, eta hori da, esan aldudan, ez dakit zalantzari duzuen. Ze eskatzen diezue justifikatzeko? Fakturak, bere izenean doazen fakturak. Vale. Eta adina eta ezgaitasuna justifikatzeko edo? Nana edo, erroldan dagoenez badakigu zein den jaio turtea, eta orain eskatu den ziurtagiria da el certificado de discapacidad. Egia da... Aurkeztu behar dabe? Bai. Base berriekin egia da sartu dugula berria dena mugikortasunari eragindako desgaitasuna izatea. Egia da aurten aurkeztu direnak ez daukatela hori, eta datorren urtean el baremo de movilidad edo hori da gizarte langilei bere ezagupenak edo haiek esan ziguten hori dela markatu beharko genukena, eta esain beste ezgaitasun portzentaia edo gradua, baizik eta diru laguntza hau mugikortasunari buruzkoa denez, baremo de movilidad hori dekretuan markatzen da. Baina orduen nana ulertzen dut ez dutela aurkeztu beharrik, baina ezgaitasune bai. Bai. Vale, eske, bueno, ez batean, igual ez daude expedientean. Ez daude, vale. Edo geuk ez ditugu ikusten. Aurten batek ez zuen aurkeztu, baina iazkoa zenez, iazko pertsona berdina zenez, egia da, ez atzeratzeko gauzak, iazko, azkenean, udalak daukan dokumentazioa, baliatu alda, eta orduan, iazko pertsona bera zenez, ez dakit igual gero ez den volkatu berez aurtengo espedientean. Geuk zabaldu genituen batzuk, eta ez genituen ikusi. Bi pertsonek daukate bakarrik, ikusi nana, baina ulertzen dugu datu hori bai udalako bai dekola, baina ez genuen ikusi ez gaitasun zera hori, eta udalako hori ez dauka esan beharrik. Bai, ez, baina, bi pertsonek, bi kasu bakarri dira, batak iaz jaso zuen diru laguntza, eta orduan iazko dokumentu, espedientetik hartu dugu, ez dakit igual ez den igo, eta besteak, bai, nik ikusi dut daukala, bai, ez dakit behiratuko dugu berriro, espedienteetan, bi dira, kasu. Ongi da. Bai, geu boskatuko bai, etza? Vale, hasiko, Xavier, bosketari emango diogu txanda. Aldeko bozkak, votos a favor. Vale, mila esker. Bai. Web orrialdean badeko zuei igota 2004ko bopa. Vale. Zero, moldatu egin zan eta akatza da bai. Vale. Gogoan izan urrengo urterako, bete beharrak aldatuko direla urtarrilean, eta aurtengo deialdia da azkenengo bete behar diren betikizunekin. Ez da urrengo urtean gertatuko direnak. Ados? Vale. Eskerrik asko, azken puntua, eta honen bestez, emango diogu eskaerak edo galderarik ez. Vale, eskerrik asko. Bukatutzetek emango diogu saioari, eta ea pasatuko diogu urrengo komisioari. Mila esker. Oso,